pousse la misère. Il y a des pays où les gens au creux des lits font des rêves. Chantez compagnons dans la nuit, la liberté. Hemen gaude Arkaitz Rodríguez, sortuko edazkari nagusiarekin. Guardion, Arkaitz. Guardion. Jendetza, bildu da, Jezazpiaren aurkako manifestazionetan, Euskal Herrira etorri da Jezazpia, aurre egiteko modu bat beharrezkoa dena. Bai, zalantzari gabe, guk garbi planteatzen dugu Jezazpiak ordezkatzen duen mundu horren aurrean alternatiba erradikala eta integral bat behar dela, mundu horrek baztertu egiten dituelako gehiengo sozialak, baztertzen ditu emakumeak, baztertzen ditu etorkinak eta oro har kanpo uzten ditu ere munduko herriak. Gure kasuan munduko herriak aipatu duzula, bereziki esanguratsua Euskal Herrira etorri izana. Bai, hori ere aldarrikatzera etorri gara, ezta? Guk esaten duguna da Euskal Herria herri bat dela, nazio bat dela, bere burujabetzaren alde borrokan diharduena eta zentzu horretan G7 hori komunikabide handiak bestelakorik esaten ari baldin badira ere, ba ez da Frantziako nolabait hegoaldean bilduko da Euskal Herriko ipar ekialdean, ez? Hori ere aldarrikatzera etorri gara.